egungo egoera honen aurrean, urrengoa adierazi nahi dugu. Unibertsitateetan ematen ari den erreforma estruktural hau ez da zerbait isolatua. Hezkuntzaren privatizazio eta merkantilizazio prozesuaren baitan programatutako pausoek legezko forma hartzeko estrategia da. Europar Batasuneko oligarkiak 2020 urterako ezarritako helburuak betetzeko bigarren pausoa da EU 2015, Boloñaren ondoren. Erreforma honen ondorioak hauek izango dira. Hala nola, 3+2-aren aplikazioa, unibertsitatearen sarreren mugaketa, unibertsitateen arteko ezberdintasunak handitzea, hezkuntza eta edukiak merkatuaren mesedetara egotea, unibertsitate organoen aukeraketa antidemokratikoa, enpresen esku hartze nabarmenarekin, errentagarritasunaren arabera karrerak gehitu eta kentzea, irakaskuntza kaltetzea ikerkuntzaren mesedetan eta irakasleen lan baldintzen prekarizazioa. Aipatutako ondorio hauek, klase, genero eta nazio zapalkuntza sakonagoa dakarte. Horregaitik, azken hilabeteotan ikasleok gogor egin diogu EU 2015-ari. Azaroan, Leioan egin zen manifestazioak, agerian utzi zuen ikasleria honen aurka irmoki agertzen zela. Pasaden ostegunean, Bilbon, EU 2015 eta 3+2-aren aurkako ikasleon jarrera berretsi zen. Milaka ikasle kalera ateraz. Honen harira, uste dugu beharrezkoa dela indarra hau hemen ez geratzea, baizik eta gureari ekin behar diogula, gurea eraiki eta praktikara eramanez. Hezkuntzaren eraldaketa beharrezkoa da, plan horiek bultzatzen duten eredu patriarkal eta kapitalismoarekin apurtzeko. Gure aldarria ardia da, herritik herriarentzako unibertsitatea, herriaren mesedetara dagoena, parte hartzaia dena, ikasleak subjektu izango dena, horizontala, jendartearekin konprometitua, pertsona horrek orok bere lekua izango duena, hezkuntza herritik eta herriarentzat. Gure herri unibertsitatean bizikidetza oinarri gaur egungo hezkuntza eredua irauli eta herriaren mesedetarako edukiak landuko ditugu. Alternatibak eraiki eta praktikara eramango ditugu. Beste aisialdi eredu bat proposatuko dugu. Gizarte individualistarekin eta lehiakortasunarekin apurtu. Gurea guztien ongizatea eta berdintasuna dela adieraziz eta ez gutxi batzuena. Horretarako beste ekonomia eredu baten gainean hausnartu eta ikasiko dugu. Ingenieritza eredu jasangarri bat posible dela ikusiko dugu. Beste pedagogia eredu bat behar dugula argi utziko dugu. Eta hezkuntza hezkidetzailea beharrezkoa dela. Guzti hau praktikara eramango dugu, herri unibertsitatean, guk gurea. Honen bidez, martxoaren 16, 17 eta 18 Bilbon egingo den herri unibertsitatean parte hartzeko deia luzatzen diogu pertsona orori. Denon artean posible delako herri unibertsitate bat eraikitzea. Denon artean edo zer dugulako posible. Gurea da etorkizuna, guk gurea, herri unibertsitatea.